bizkotxoa, txokolate txuria, txokolate beltza, almibarra, esnea eta esne gaina. Prest. Azteko. Bai, bueno. Lehenengo guk egiten dugu etxean bizkotxoa, Bizkotxo simplea da. Simplea. Molde zabalean jarri beharren, molde lauan jarri, Bai. eta gero honekin kortapastazakin, mosto. Bizkotxoa, azukarra, arrautzak eta uruna. Hori da. Bueno. Bizkotxo arrunta. Eta Bai. gero adibidez labian sartzeko, lehen da bizi osuan egingo duzu, pentsatzen Hori dut da, plaka batean, plaka eta gero baten egin, ateratakoan orduan guaten, eman forma horrekin. Forma horrekin. Hori da. Bai. Hau da pizka bat, base bat izateko. Zateko. Gero, beste aldetik daukagu txokolate baltza, Bai. kobertura, zaten dana, zatitako kakao gehien bat dagona, eta txokolate zuria. Zuria. Bueno, txokolate hauek ingo ditugu esnetan urtu. Hori da, bai. Martxan daude. Bai. Ez du bero handirik hartu behar, zati txokolateak zuria gainera izixa 40 gradukin nahikoa da. Eta bestea bebaita. Hor kontrolatu behar da pixka bat temperatura. Ikusten duzu rezeta honek, bizkotxoa badauka azukarra. Bai. Baina gero ja, txokolate hauek urtuta, esnegaia, eta ez du bape azukarrik erabil. Ja berez, txokolatea dauka. Nahiko dauka. Hori da. Gogoa zinakazun postre hau egiteko gehien bat, txokolatetaz nahi zinulako hitzein. Hori da, oinatiarra izan da, eta oinatin dauen tradizioak. Tradizioa batik. Hori da. Erdi Aroan, oinatin unibertsitatea egon zen, Erdi Arotik, ezkero, eta ja 16. mendean txokolatea oinatira heltzen da. Heltzen da, unibertsitateko medizina fakultate katedra bat zegoen, garai hartan, eta ekarri zuten kakaoa, medikamentu erara o medikamentuak egiteko modu bat. Erabiltzen hasi zan. Gero, pixkanaka, elizak eta aristokraziak eta hasi zian kontsumitzen, eta Gozo bezala? goxo bezala, eta gero, gaur egun txokolatea da, ezta. Eta oinatin hori. Hori da, oinati hori izaten dugu, da herri bat unibertsitatea daka, eta kasu honetan, historia handiko herri bat, eta, hortikan, txokolatea, eta karai batean, fabrika asko, txokolate asko. Argindarra jau baino lehena, ja tradizio handia egon. Gero ja, argindarra eskuz, lantzen zandana, gero errota, animaliakin errotak egiten ziren, txetzeko kakaoa, eta gero ja, argindarra jau zanean, ja industrialki, eta industrialki egon ziren 7-8 txokolate isa, bai, marka oso ezagunak. Txokolatea berotasun asko hartzen badu, koskatu, apurtu egiten da, enpalizau esaten dana. Honei nahi txurila naztia bitartian? Bai. Zutatik kanpo ere, bai. Zutatik kanpo. Egun hauetan hitzein dugu gehien bat, barantzazuta, zezuk handi duzulako jatetxia goiko benta, baina berez oinati arrazea, hori da. Oinatin gertatuko zazu, oinatin zena arantzazukua, ez da? Baina honeak horrezko baita ere oinatiarra. Eta ze herri, elegantia, ze itxe elegante, arrizko itxiak, unibertsitatean, Eliza, parrokia. Oso bizita politak egiten dute turismo Bai, bulegotik. Dana gertu dago, bai. Nik egin izan dut, jai honekin. Bai, zondo erakusten duen herria, Bea oinatiarra eta ego sentimendu egin hori esplikatzen duen, Bai, unibertsitatea izan genuen aukera ezagutzeko, eta gero, Eliza, baitare Eliza berezila, Bai, parrokia. Hori da, bai. Eta oin Laister, udabarrirako, eta hemendik ja agurrak Anton Azpiazuri, porque bera da hor alma mater esaten dana. Bai. Laister udabarrirako nik uste dut txokolate isia zabalik egongo dala. Bai, eta izango dala txokolatiei buruz, benetazko interpretazio zentru bat. Eta bai,
Eta batuko dau, benetan, oinatin tradizioa, eta ondarea, eta dana baia leku baten, udalak Bilduko eman da. diote... Eta hori prestatzen ari zazte olako areto bat, udalak ezta? eman daul lekua, eta, bueno, David oso Anton Buru eta belarri hortzen fundazioa sartuta. horta, no? Porque ez da begura, tradizio hori, Bai. galtzeia, no? Eta erakustia, aurrei, danai, eta oinatira etortzen dian bizitari guztiei gudakun tradizio hori. Bueno, daukagu ja txokolateak. Txokolateak presto? Presto? Bai, Eta hemen txurila eta bai beltza. Bai, eta hori ninguna da, Esne gaina arrotu, ezta? ez negaia arrotu. Azkenian ez da oso osagaia simplea dira. Ez negaia arrotuko du. Bape azukar gabe, Hori da bai esan duzu. Baina gero, bizkotxoa bustiko dugu almibar pixkatekin. Bai, hori bai. Hor jungo zaio bere gozu puntu hori, Bai, ezta? hori da, hori da. Ba, bain, arrotu bitartean zaiongo geha. Gorputza eman diozu, ezta? Bai, hori da. Kasu honetan indezu bateko razilua, baina nahi izanezko igual sortzientzako Bai, lain, izango eginda, litzake, hori. bai, bizkotxua raziluako ebaki berrian, zabalian, beste formato bateko... Hori handiagoa. Hori da? Bardin, Eta kantidade berdinak, ezta? hori da. Bi motako dugu txokolatea. Momentu honetan ez ditugu esan kantidadeak, baina bueno, hemen urtu ditugu 100 gramo txokolate beltza eta 100 gramo txokolate zuria, Eta gaurko honetan ondo ipini ditugu gure webgunean errezetan kantidadea. Bai, zatik... Hori da, bai. Bueno, hemen daukagu bizkotxoa eta inguna da almibar pixka batekin Bai. mozkortu. Nik almibarra egiten dut. Kantidade berdina ura eta azukrea. azukarra. Bai, Hori da. litro bat ur jartzen badut, Bai. kilo bat azukar. Eta gero, pixka bat nahi duzuna. Hemen vainilla jarri Vainilla. dugu, zati txokolateak nik uste dut ondo Oso doala. ondo, bai. Naranja zala. Mhm. Eta gero, Eta egozten zenba denbora. ez asko, Ez asko ikan, bat ezta? minutu. Eta Bai. gero, Hmm. hori bai, likore bat botatzia nahi izan ezkero, Bai. beti pixka bat hotza daude. Hotza da. Aroma horrek ez Erabili galtzeko. berdan momentuan hartu Hori da, pixka, hori hori da. naztu eta listo. Hori da, Mhm. hori da. Eta hemen daukagu txokolatea, beltza, Bai. eta ingo moldotxua bete. Alde batetik, txokolate, beltza. Hau beti daukau kartan. Kartan beti ez da? Bai, Bai. gainera da... Nik uste, ja, karta guztietan dagoela zerbait txokolatezkoa. Bai. O tarta trufa, o, bai, txokolatia. Txokolatia gozo, Bai, eta prozesu berdina egingo gozoa dugu. gustatzen zaigu, no? Bueno, gustatzen zaigu aukera hori izatea, menua eskaintzen dugu momentuan. Eta txokolate zuriakin Bai, egingo dugu gauz berdina. gauz berdina. Bai, azken finean dia geruza desberdinak ipintzia, ez da? Hori da, hori da. Pilak banamanan urtu, eta gero esne gainakin baita ere banamanan naztu, eta gero geruza desberdinak egin. Hori da, eta gero honek bai behar du frigorifikoan Bai. egotia. Osgailuan sartu eta gorputz hartzeko. Hori da. Beraz aurreko egunean prestatzeko, Hori, ondo. oso ondo. Hori da. Bai, Hori da. gauza hartuko du oskaldura. Bai. Hartuko Egiolakotan dugu. batzutan igual, golpe pixkate baten zaio zehatzeko, ez da? Bizkoitxo egiten zaion Bai. bezala, ez? Aizia baldin badu, dana bat egiteko. Hola Bai. inezkeo, osgailuen sartuko dut. Hori. Bale? Listo, miren, hemen, Jazta. hotzatea dut, Bai. eta Oso. prest jartzeko. Poliki desmoda. Hori da, bai? Polita, Pixka zaka. Bai. Vale, eta hemen apaintzeko zekarri duzu. Apaintzeko ekarri dugu. Txokolasteko zerraura honek, ezta? Hori da, firma esaten da Bai. bezala, hori zeuek etxen nengo duzu, ezta? Bai, hau da txokolate Bai. kobertura mikroondazian pixka bat
zabaldu. Osa, bigundu, Bigundu. eta gero, biberoi batean hola, punta findun, hori da, ontzi batean bai, zartu, o papelezko manga batean, mangatxo hola, batzutan bai, egin, bai. eta gero pizka bat nahi duzuna. Plaka batean horrela Hori. bota, eta gero zeituan berehala lehortzen da, eta klak, soltatu eta listo, ezta? Hori da. Bitu. Ondo. Naranja azala. Alanja zalakin egindako konfituran bat horrela, ezta? Almibarrakin. Zaiatu bidaz, naranja azalari zuri danak entzen. Bai. Ge bakarrin naranja. Azala, hori zen Hori gorria, azala, 3 aldiz zurez aldatu, eta gero konfitura. Hori almibarra lehen esan dezun bezala, litro bat, ura eta kilo bat azukrekin egindako almibar hortan? Bai. Vale. Hortan bertan. Hortan bertan, ezta? Hori da. Baina lehen da bizi, 3 irakin eman da, ezta? Bai, 3 irakin da garrastasun hori kentzeko. Beira. Bueno, hor, kolore bizitasun bizkaten bateko, ezta? Oso bruta, bai. Eta hau erabili duzu? Bai, hau da pasiozko jarabe bat. Pasio? Fruta de la pasión, pasiozko. Bai. Bai, pixka bihar dugu, pasio bizkat.